Gaur lankidetza hitzarmena sinatu dugu Tolosako udalak eta Arantzazulabek, Tolosan deliberazio publikoko egitasmo bat abian jartzeko. Egitasmo horren helburua da herritarrak tokiko agenda publikoaren diseinuan modu aktiboan eta esanguratsuan inplikatzea eta finean lankidetzazko gobernantzan sakontzea. Egitasmo honetan mundu mailako OCDE erakundea izango dugu bidelagun eta beraiek ekarriko dizkigute prozesu hauen inguruko beraien ezagutza eta esperientziak. Irikitzen da ate berri bat partaidetzako gaietan eta gobernantza berrien inguruan sakontzen jarraitzeko. Guretzako oso importantea da, herri bezala gaur egunean planteatzen zaizkigulako erronka asko etorkizunari begira, ez dago erantzun bakar bat, eta bide hori erantzunak bilatzeko badakigu bide hori nola egin nahi dugun, zen modutara. Modua izan behar du derrigorrez ere eraginkorra, baino hein berdinean baita ere parte hartzailea eta modu adostuan egin nahi dugu bidea, ez? Eta uste dugu egitasmo honek guzti horretan deliberatzeko eta aukera berriak sortzeko bidea irikiko digula, ez? Egitasmo hau Tolosan egingo balin badugu ere, gure azken helburua da egitasmo hauek eta praktika hauek edatzeko eta instituzionalizatzeko baldintzak sortzea, tokiko gaitasunak sortzea, ezagutza garatzea, gure herriko beste udaletan, erakunde sisteman, gobernantza eredu berri hauekin, esperimentatzeko eta hauek ere abian jartzeko.